Gaurko musika zuzenean telebista saioan Isu ezagutuko dugu. Hainbeste artifizio eta pirotemia artean, oraindik badira kantu xumeen aldeko aposto egiten dutenak. Gitarra, ahotsa besterik gabe. Gaur gurean, Isu. Leioak daude, leioen barnean, isten dira nola nahi, zure zain gelditzean, kurronten gauza da gertakari bakarra, beldurrez estalia. Josu Isaías Villanueva Castro, Isu bezala ezagunagoa musika mundu honetan, arratsaldeon eta ongi etorri musika zuzenean telebista saiora. Bai, arratsaldeon, eskerrik asko. Hemen elkartu gara argitaratu berri duzun diskoa ezagutzeko, Susko ikurra izena darama eta orain arte argitaratu duzun azken diskoa da. Bai, urte batzuk, gauzakin noiz hasiko nintzen, hola gitarra jotzen da igual 2005 inguru hortan, da gero MKT taldeakin, eta hola, urte batzuk, batea eta bestea, bai. Urteak atzera, MKT taldean ezagutu zintuani, hardcorea, post-hardcorea, punka lantzen zenuten, gerora bakarkako bidean, Isu osasia bezala, Kezmanen ondoan, Txos taldean, Hegazkin taldean, urte batzuk ja musika mundu honetan, ez? Bai, batea eta bestea, beti lagun artean, da, zarautzen hasi nintzen, esan dezun bezala, Putzu Zulo gaztetxea zena nahiko lotuta, lehenengo kontzertuketan eman ditun da. Eta gero, gero ja Gipuzkoa barnekalde honetan etorri nintzen bizitzea, eta hemen beste taldek sortu zian, da. Eta gero kantautore proiektuakin, gaur orkestetenakin, etapa desberdina edukitute, hasieran bakarri, gero Eliakin nahitu nintzen, Xirula Jole Valentziar batekin. Gero Kezmanekin bolara, eta oain barjikin, eta guztua, lagun arten beti, eta Izan daiteke bi arloak igual uztartitu zure alde batetik, talde gisa, zarata o abiadura biziko kantuekin, eta beste batetik bakarka edo izan dituzun bidai lagun guzti hoiekin ja giro akustikoetan, ez? Bakarkako izan da beti intimoena, nik etxen gelan hasi nintzen gitarra jotzen era horta, eta gero, personalena hoi da, azkenen kantuken nik egite ditut, eta gero bikote formatu ezberdintetan nahitu naiz, baina hori da pixkat intimoena, eta gero taldekin beste gauza batzuk sortzea. Giro akustikoetan aipatu dugu azken bolan ari zarela, Kezmanekin, gintzen diskoatein dela 3-4 urte, eta orain aurkezten ari zarena, Susko ikurrak izenekoa, Mikel Bargielarekin, Bargirekin, eta biko formato horretan aritu zarete kantuak grabatzen, baina zuri izenean argitaratua dana, ez? Bai, azkenen nire kantuk dira, eta Bargikin gitarra bat eta bi ahots. Eta hori duda izan genuen baita ere izena nola jarri, aurreko Isu eta Kezmanin genuen nola. Baina nola Bargik beak bere bakarkako disko aterako eta nire gitarran kolaborazioakin baita. Esan genuen, nerea Isu, berea Bargi eta azkai beriko ben liatzen da. Eta guztua, bain Bargikin hor bi ahotsetare gauza politiakin ditugu, bai diskoan da bai zuzenekotan. Bakarkako disko honetan eutsi diozu aurretik abiatutako bideari, gitarra hutsak eta ahotsak besterik ez. Bai, hori da, soiltasuna, Oendik eta gehiago pixkat Kezmanek trompeta jotzen baita, oain gitarra eta bi ahots bakarrik. Bide hortan jarraitze dugu, egida oain pixkat gehiago landu ditutela gauza guztik, baita ere konservatorioko estudiokin ditun, eta konposaketan igual pixkat gehiago zaindu dutela, bi ahotsan arteko harremanare eta landuta dago jasan denbora luzez, eta hortxe dago, gitarra, bi ahotsak, elementu sinplek dira, baina gero doinuak, letrak, bi ahotsan arteko harremana, lanketa handia inda dau, eta nahiko guztua, markantu horiekin, Disko honetan garrantzi handia dute ahotsek, esango nuke ahotsek gidatzen dutela diskoa, gitarrari indarra eta bere nortasunak kendu gabe beti ere, baina ahotsak dira nagusi, ez? Bi ahots dira azkenen da, presentzia handia duke denbo guztin kantatzen nahi gehalako, Ez da, zati instrumentalia bakarrik gitarra nago apenas. Dana da, benga, diskoare hola aztea hasi eta ja zuzenen kantatzen, nahiko betea dago egia. Eta hori nik uste dauken grazipuntxo hori dela, bi ahotsak elkarren arten nola entzuteian, eta letrak, mezua, pixkator, Esango nuke ere, azpi ahotsek duten garrantzia diskoan, ia kantu guztietan daude azpi ahotsak, horretarako Mikel Bargiela bat diren laguntza izan duzu,
eta laguntza ederra. Bai, bardik kantu guztietan kantatzeu. Eta hori, bai, ondo pentsauta jarri genuen, nun sartu bere hautsa, nun ez, denboa guztien ez dago, baina, presentzia handia dauke, bai. Gero zati batzuk dauzke beha bakarrik abesteunak, bai. Eta gero bukaeran dauke, azken bigarren kantun dauke olako, bukaerako igoera fuerte bat bezala hola, bere hautsa limiteaino eraman genduen hor. Eta bai, bardin presentzia handia dago, bai. Begiak itxi, eskuak zabaldu. Argia itzali, zirrara baretu. Ta orain esan, zein da zuretzat amesgaiztorik ulertezinena. Hamar kantu berri, batu dituzu disko berri honetan, zer dira azken urte honetan landutakoak edo nondik nora datoz? Denbora luzez landutako dira, bai, urte batzuk lehen txego haseko nintzen, ez dakit, 3 urte hola, hasi nintzanetik lehenengo gitarrak egiten daula, 3 urte pasauko zean, da, jo nintzen disko jola forma ematen, ideia diferentek eukin ditun, da, azkenen hor osatu zen 10 kantuko diskoa, eta hori, pixkat landuet, disko kontzeptual bat balitz bezala landuet, kantuk ja ordena erabakitan euken hasieratik, nola hasiko zen, nola bukau, gutxora bera. Eta gero, gero jo naiz ahotsak eta melodiak sartzen eta letrak idazten baita. Eta ordenen hasi nintzen hasieratik eta dana pixkatola modu ordenatu baten jonda. Eta netzako bada pixkatu hori, oso gauza trinkoa da, disko osoa hola linea baten dijoa eta disko kontzeptual bat balitz bezala nikola ikustet. Gauza ez da hola kontzeptu garbi bat esateko, hau da disko honen kontzeptua pixkat etereo gehatzea, baina. Itxi begiak kantarekin abiatzen da diskoa, eta ireki begiak kantuarekin itxi. Hoi da, bai, azkenen hola ziklo oso bat ezela egiteko, ez? Eta bukatzeanen, berriz hasieratik hasi horrez. Bai, hori da, bai, pixkatola, ez da erreza esplikatzeko, ze oso, bai melodiak, bai letrak idaztako garaien oso modu bizeral emezela indet lana, hola, barrutik eta teatzean hitzak, imaginazioa, pixkatola ametsak, pixkatola etorrita da, hola, inspirazio libre batekin hasiera baten, gero ja dana atontzen jo naiz, disko ondo gehatzeko, baina orduan, holako gauza bada, pixkator maitasun kantuak bezala badia puntu baten, baina gero beste elementu batzu daude, nik neuk ez dakit nola laburbildu esateko hau da tematika, hau da diskoa, bai. Disko kontzeptuala izan gabe, badira diskoan zehar errepikatzen diren hainbat kontzeptu, denbora, argiak, gaua, badira hola zenbait gauza errepikatzen direnak, ez? Bai, izate dizute, dana hola pixka linea baten dijoa, eta hori bai, pixkatola ez dakit, maitasuna, harremanak, frustrazioak, zagurik, minak, danetik dago hor. Diskoa planteatu nuen hasiera pixka politia izateko errez sartzen gauza bat ezela, eta gero ja parte ilunagok edo garratzagok erdi parten etortzeia, eta gero, bukaeran olako, nola esan, kolofoi bat ezela dago, edo ja, bai, eta gora pixka borobildu zela itea, bai. Artifizio eta pirotekniaren garai honetan eskertzen dira horrelako diskoak, disko xumeak, gitarra eta ahotsak, kantuak. Bai, kantautorek modatik zeharo pasauta, aspalditik, ja. Bai, eta egia da, bai, hemen piroteknik bat ez dago, hoxe dago, soiltasuna, gitarra, bi ahots, eta bai, nik uste dut, formato politia dela, oindikan ez balin bada asko ikusten, beti egon gala hori pentsatzet ez, nahiko gauza oinarrizkoa bezala ikustet nik, bai. Izan ere gero jantzita atozen kantu asko, oinarrian hori dira ez, gitarra eta ahotsa ez. Bai, askotan ala izatea ez, gero, bai, guk egin ahalko genuke, bajoa eta bateria sartu, eta ez da gize, eta talde batekin daola, baina, zertako, nik uste hola politia ikustet, eta niretzako ere bada erronka bat, elementu hauekin zein daikezu, ez? Pixkate artistak berri izateko pixkan mugatzeare elementuk, ez? Honekin noaino aliatzen ez, honekin zein goet, eta batzutan ez dauke bukaereik, ez? Bestela gaur egun hori,
elektronikakin, da zea, eta gauza infinitua da, ez? Da, bueno, nire gustatzen zaitola neurria jarri eta honekin txeingo dauka. Izan ere diskoa ere ipatu dugu, bi ahots eta gitarra soilez egina dagoela, zuzenekoak ere horrela dira. Bai, disko nantzea, hola, variazio txiki batzuk baina egia sartzen, okurritutako gauza berrik, hola, inspirazio txiki batzuk hola doinutan hola, gitarran hola, baina gehienen oso ontzekoa da, bai, diskoa eta zuzenekoa. Diskoa Sarajevo estudioetan grabatzen da eta hor lagun teknikari lanetan Aritz Ormazabal Orma izan duzu. Bai, hori gauza kuriosoa, gure etxei deitzei hau Sarajevo, hola xe okurrituta. Eta hori, etxen bertan grabatu genuen, Nikolako gelatxo bat daukete pixkat atonduta grabatzeko, baina ez naiz oso abila gauza horietan, eta hortan lanen aitu dena izan da Aritz Ormazabal Orma, eta dana pixka bere gidaritzapen indeu, ez da denbora guztien egon grabazio, baina ze denbora luzez grabatu dugu, ez zegoen nola estudioa sartu aste bete eta grabau. Luzatu inda denboran, tarte libretan nola. Eta pixka beak jarri zituen, beak esan zigun nola grabau, jarri zizkigun 4 mikro gitarra grabatzeko hasieran, eta gero ahotsak aparte grabatu ditu, eta nahasketa eta masterizazio dana beak indu. Hormak indu, orduan bere eskua asko nabaritzea baita da. Amets bat egin nuen ta ezin dut ahaztu, horregatik nahi dizut zuri gaur kontatu, basora joan itzan, zazpi zotzen bila, handik itzuli nitzan, zazpi aldizila. Diskoaren artelenerako Marine Arbeo Astigarraga izan guzu lagun, marrazki ederrak egin ditu artelan ederrean. Bueno, hori letrakin ere antzea, nola ez dagoen kontzeptu garbi bat esateko hau da diskoa. Ni honezkoen idea batzuk, eta baina oso idea orokorrak eta eman izkion, eta batez ere Marine eskatu nion, beak diskoa haitu, da berze iradokitze zion, da pixkat hortikan. Eta baita ere, beak ja ibilbide luze dauke artista bezala, eta esan nion, nahi gehien estilo hontan indituzun gauza gustatzen zaizkit, eta hola. Diskoan musika bezala xe da, beak esategu esan berrekoa, ez? Zaila esplikatzeko hor zer dago, nolako izaki animali raro bat bezala dago. Eta nire oso guztua Marinekin dako lanakin egikarri gustatu zait, eta nik uste jendeire atentzioa eman diola, azala ikustek eta oso zer da, eta gauza politxe izan da, eta umeitare gustatu zaie, eta guztua eskertuta Marinekin dako lanakina. Eta beste behin diskoaren kaleratzea Mukuru kolektiboaren eskutik dator. Eskertzen dira Mukuru bezalako kolektiboak musika egiterako garaian, eta batez ere bidean bide lagunekin elkartze hori, ez? Hori da, hor segitze du Mukuru kolektiboakin, aurten beste 2 disko latea erraskok. Eta hori, kolektibon postuare jartze du Durangoko azokan, Mukuru eta balio dute 2 kolektibon artean, hor gure babesa, elkarrei ematen duen babesa, eta hori behar izatea. Komunikazio garaiagoetan importantea da elkarlanak eta kolektiboan lan egitea, ez? Bai, gainontzen musika oso gauza bakarti izatea, talde bakoitza bere kasea disko batea eta jotzea jun, eta, hor, elkarlan hori asko eskertze dugu, askotan baitare elkarlan emozionalare, bakoitza duzken zailtasunakin, laguntzeko gauza praktikotan baina modu humano baten elkar asko babeste dugu eta politia da. Diskoa formatu digitalean kaleratu duzu, ni Bandcamp gunean entzun dut, eta bertan ikusi dut salgai, 2 lekutan dagoela diskoa, ez dakit gero zabaldu den gehiago, baino Antzolako taberna batean eta Zarotzeko beste gune batean, ez? Antzolako Aitzgarbi tabernan, dago CD formatuan daukeu salgai, eta Zarauzko Bordaxurik inkila den dane momentuz 2 lekuetan. Eta gero digitalen, badoken eta Bandcampen dago momentuz, eta gero beste plataforma askotan jartzeko asmoa ere badukeu. Spotifyen ez, boikotan kanpaina egin da gabiltzala,
baina bestetan jartzeko idea baukeu, eta, bueno, hori esan, aldan leku guztietan jarriko dugu. Eta hori, eta informazioa topatzeko jendek nahi duna beti mukuru.eu zen, hor jartzeiteu nobedade guztik, eta atatzean disko, nun dauden, da dana. Bizi gara aro abiadura biziko aro honetan, plantatu zenuen formato fisikoa ez ateratzea edo bai ala bai oraingoz. Mantenduko ote dugu, bai egia da CD formatuare, on ja ez dakizula zeatea, viniloa, kaseta CD-a, dana pixka tantzea gatua, ez? CD-a lehen gauza praktikoa zen da jendek hortzuken kotxen da ez dakiz, eta horien geota gutxiko duke jendek baita reproduktorea, eta orduan bat du da, ostra, zeatako dugu, baina beti CD-etan, nik beti CD-ek atea izan ditut, Eta bueno, momentu segitze dugu, bai, ez da hola jendek izugarri erabiltzen formatuare, ja, digitalea dana pixka jota dago, baina, bueno, bentsat ateatze hori eta bat jende askok eskertze du baita, liburuzka eukitzea letrak, eta guke eskertze dugu indako lana gauza fisiko baten ikustea, bai, beharrezkoa izaten segitzen ikustea. Egunen magalean gorderik, zauriak zentzumenen atzean gorderik argi isila. Egunen magalean gorderik, zauriak zentzumenen atzean gorderik argi isila. Egunen magalean gorderik, zauriak. Diskoa Durangoko azokan aurkeztu zenuen, zuzenean, ahotsenea gunean eta telebista aurrean. Hoi da, bai, hori izan genuen lehenengo aurkezpena Durangon, guztu gaitu ginen, eta hori gero antzulan hemen ingen dune beste kontzertu txiki bat, eta guain gehiago jotzeko asmotan, bai, hori joan izan ginen, hori joko gaztetxean. Eta bai, entzuten daunantzat gu preste, batea eta bestea jotzea aitzeko, gaina formatu erreza da, hauzein lekutan jotze dugu egia esan. Bueno, zarata ez balin badau, hori da, gero erreza da, baina aldi beren oso vulnerablea audio aldetikan, ze oso xoa beha daite duna, baina bai, batea eta bestea azteko asmotan, Bardik beak bere bakarkako diskoa laiztara aterako, eta bi gauzak batea aurkezteko asmo dokeu, eta... Zein leku da egokia zure proposamena ikusteko? Imaginatzen dut, leku txikiak, gertukoak izan behar direla, ez? Guretzako ideala da, bate soinuik ez daun leku baten aitzea, ez? Eta ez da erreza, topatzeare, batzutan. Baina, bueno, bai, aitzegea hori tabernatan, gaztetxetan, betire momentu lasai baten, ez? Igande goizu baten, o atxaldez, o gaueko kontzertutan daula gutxigo, baina... Eozein lekutan, leku txiki, jenden etxetan daren izan dugu kontzertu bat beste politia izatea baita, etxeko salan 10 lagun juntau, eta amplifikazioi gabe, bertatik berta, oire politia da, baten baserrin, holakoke bai. Imaginatzen dut diskoa kalean hori izango dela hurrengo helburua, ez? Diskoa zuzenean talbaratzea. Bai, ja lantzen pasadun denbora eta gero, ja guztu dagoen pixka da aurkezten, bat eta bestea, jende irakutsi, gure musika, eta horrekin gabiltzen. Nola osatzen duzu, zuzeneko kantu zerrenda, diskonetako 10 kantuak eta gero? Bai, 10 kantuk diskoko ordenen jotze ditu, eta gero nire repertorioko beste kantu zar batzuk bai, eta Bargin kantu jotzen nahi baita, Bargik bere kantuk 5 kantuko disko aterako, eta horiek dauzkegu, pixkanaka horiek atetzen nahi eta beti kantu propio egite ditu, bersioak eta holako egite. Eta bitartean bidea egiten jarraitza, ez? Bai, habertze sortatzean, habertze ekartzaigun gure ibilbide honek, batea eta bestea jun, ia ze leku berrik ezautzeko aukera izate duen, ilusio horrekin. Hori da, musikaren magia, ez? Bai, magia politia, egia esan egikik asko eman dit, musika kalde hortatik jendea zautu eta lekuk ezautu, eta... Izugo, gozatu dugu zure diskoa entzuten, orain, zuzenekoak izango dira gure hurrengo erronka. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ireki begiak, amaitu da guztia.